Petra, zu alemaniarra zara, ezta? Bai, alemaniarra naiz. Frankfurteko, aus Frankfurt, Frankfurt am Main. Bueno, bai nabari da gainera, eh? Baina zuk zure burua etorkintzat aldaukazu. Neuri batean, bai, nik ere kanpotik etorri naiz, eta kanpotik etorri eta hemen bizi naiz, zentzoretan etorkina naiz, baina gero nire baldintzak, igual ez dira berdinak egoera ekonomikoengatik edo beste egoera batengatik bultzatuta ona etorri dena, ez ni etorri naiz, bueno, aukeratu nuelako hemen bizitzea. Etorri, euskara ikasi, eta nola ikasi gainera? Bueno, niretzat oso gauza naturala izan zen, nik euskaldunak ezagutu nitun, ona etorri baino lehen, eta argia naukan nik euskaldunekin harremanetan sartzeko euskara ikasi behar dut, eta arre gehiago hemen bizitzeko. Ikasi eta gainera irakatsi ere egiten duzu, Banaiz Bagara elkartean ari zara, zer da? Banaiz Bagara elkartea eta zer egiten duzu? Bueno, da zare bat nola baita, nun elkartzen dira kanpotik etorritakoak eta baita euskaldunak prinzipioz. Eta helburua da, hemengo bizitzan parte hartzeko, euskaraz egiten den bizitzan parte hartzeko, euskara ikasi neurri batean, baina oso asko erabilera mailan, ez modu akademiko batean, ez azterketak pasatzeko edo zerbait konkretoki lortzeko, baizik eta harremanetan egoteko eguneroko bizitzan, ez? Eta hori batez ere pertsona helduentzat, zeren pertsona bat 30 urtekin adibidez ona etortzen denean, ni 32 urtekin hasi nintzen euskara ikasten. Oraindik dauka urte asko bizitza bera horrean, ez? Eta dun, zein hizkuntzan egiten duzun bizitza hori ez da edo zein gauza baizik eta erabaki garrantzitsu bat. Eta nola lortu liteke etorri berri direnak euskarara hurbiltzea? Bueno, hurbiltzea igual modu askotan, baina egia esan niri hurbiltzea hitza ez zait hainbeste gustatzen. Zen, bueno, urbildu altzara, baina kanpoan geratzen zara, ez? Eta kanpotik begira, eta hor daude euskaldunak, eta kontua da nola sartu, ez? Nola sartu euskal komunitatean, nola sartu euskaldunen artean, eta hor ere euskaldunak daukate paper bat jokatzeko, zeren euskaldunak kanpotik etorritakoak direnak ez badute euskalduntzat hartzen, ez dago elkarrekin bizitzeko modurik. Eta zer egin genezak euskalduna? Ba, bueno, hitz egin adibidez, zeren askotan oso sartuta dago jarrera bat, tortzen zaizu pertsona bat beltza beste itxura batekin, eta ja, jendea pentsatzen du gaztelaniaz hitz egin behar dut pertsona horrekin, bestela ez nago ulertuko, eta orduan hau da ja, lehenengo pausua euskara konpartitzea edo ere naturaltzat hartzea, euskara ez da bakarrik jatorrizko euskaldunena, baizik eta hemen bizi den guztiena.